Egunon, txikis! Zermodu zaudete? Faltan bota zaituzte, te, espentza! Bi egun bakarrik ipuina kontatu barik eta gogopio bat neuzkan zuekin berriro goteko. Zermoduz pasatu duzu azte burua? Jende pilo bat kaletik, ez da? Igual zuek aterazaretenean ez, baino aterazarete balkoira edo leioetara arratzaldeko sortxiretan. Eguraldi ederra egiten zuen, ez da? Baina, bueno, saiatu behar gara kontu zibiltzen, baiet. Bueno, txikiz, badakizue gauzatxo bat. Gaur, bi umeren urtebetetzeak dira. Bat, Eneko, Juditen gelakoa. Eneko! Zorionak, pitxin, oso ondo pasa, bizkotxo ederra egin, eta primeran pasa familiarekin, bale, kariño? Ba, Enekoren gelakoak, Juditen gelakoak, marrazkitxo bat egin beharko dio zuen Enekori, bale? Eta gero, ametzen urtebetetzea da, bebai, amets! Zorionak, pitxin, amatxok eta itatxok idatzi zidaten kontatzeko gaur zur urtebetetzea dela. Wow, zein ondo! Oso ondo, pasa, bale, maitia? Eta, ba, bueno, gogopillo bat ditut zuek guztiak ikusteko, bale? Begira, gaur ekarri dizuet, Camila zebra ipuina. Ezagutzen duzue? Da super polita. Animalien ipuinak pilo bat gustatzen zaizkizu, ez da? Bueno, ba, prestatuko gara eta kontatuko dugu, bale? Benga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo-ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, eki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, benga ba, bagoaz. Beitu Camila zebra zepolita den ikusten? A ber. Hala, beitu zenbat marra. Kolore pilokoak, ez da? Zeberak normalean marrak txuri beltzak dauzkate, ez da? Beitu, hau, Camila zebra da. Camila, toki batean bizi da eta toki horretan haize pilo bat egiten du. Gogoratzen duzu olerkia? Haizea dabil, firin faran, zuaitzak oker, ostoak egan, leioak kriskitin, ateak kraskatan, haizea eta haizea udazkenean. Bueno, ba, Camila biziren tokian, haize pilo bat egiten du. Horregatik, amatxok esaten dio, bere marradun soinekoa ez galtzeko, fraka jantzi behar dituela tiranteekin, bestela galdu egingo du. Baino, Camila gerotan diagoa da, eta galtzak gerota txikiagoa geratzen zaizkio. Egun batean, haize pillo bat zegoela, haizeak bere marradun soinekoa eraman zuen. Ai, ama! Ikusi zuenean bere marratxoa galdu zituela, Camila zebra negarrez hasi zen, galdu ditu nere marratxoa, kamatxoa zerretu egingo da. Orduan, zugea gertu zen. Zer gertatzen zaizu, Camila? Ba, nere marra galdu egin ditut. Camila zebrak zazpi malko bota zituen, eta zugeak esan zion, egon zaitez lasai, nik emango dizut eraztun bat hankan jartzeko. Eta begira, eraztun hori bat jarri zion Camila zebrari. Camila zebra pizkat lasaiago zegoen, baina oraindik marra pilo bat falta zitzaizkion, eta sei malko bota zituen. Orduan, barrazkioa irten zen. Zer gertatzen zaizu, Camila? Ba, nere marratxoak galdu egin ditut. Egon zaitez lasai, esan zion barrazkioak.
etzan zaitez eta gainetik pasatuko naiz eta horrela marratxo bat zilarrezkoa egingo dizut. Eta horrela egin zuten. Kamila zebra pizkat lasaiago zegoen. Baina oraindik marratxo batzuk falta zitzaizkion. Bost marratxo. Eta orduan, bost malko egin zituen. Orduan, ostadarra ikusi zuen. Eta zeuzkan kolore guztiak hasi zen zenbatzen. Bat, bi, hiru, lau, bost, pilo bat. Orduan, ostadarrak Kamila zebrari galdetu zion. Zergatik zauden egarrez, Kamila? Ba, nere marradun soinekoa galdu dudalako. Egon zaitez lasai, esan zion ostadarrak. Etorri ona nik marra urdin bat jarriko dizut. Eta ostadarrak bere kolore baten zatitzo bat jarri zion Kamila zebrari. Kamila zebra oraindik pizka bat triste zegoen, baina pizka bat gutxiago. Eta lau malko egin zituen, lau marra falta zitzaizkiolako. Orduan, armi arma ikusi zuen. Zergatik zauden egarrez, galdetu zion armi armak. Ba, nere marradun soinekoa galdu egin dudalako, eta lau marra falta zaizkit oraindik. Egon zaitez lasai, esan zion armi armak. Nik jarriko dizut beste marratxo bat. Eta armi armak beste marratxo bat jarri zion zebrari. Kamila pizkat lasaiago zegoen, baina oraindik hiru marra falta zitzaizkion. Orduan, kilkerra ikusi zuen. Krik, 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 krik. Zergatik zauden egarrez, Kamila? Ba, nere marradun soinekoa galdu dudalako aizeagatik. Egon zaitez lasai, esan zion kilkerrak. Nik jarriko dizut marratxo laranja bat. Eta behitu, marratxo laranja bat jarri zion Kamila zebrari. Kamila zebra gero eta lasaiago zegoen. Baina oraindik marratxo batzuk falta zitzaizkion. Bi marratxo. Eta orduan, ahatetxoa ikusi zuen. Ahatetxoak zapatak zeuzkan, baino zapata batek min ematen zion. Eta orduan, Kamila zebrari esan zion. Egon zaitez, lasai, ez egin negar. Kenduko dut lokarria eta zuri emango dizut marra bezala jartzeko. Bale, esan zuen Kamila zebra. Kamila zebra askoz lasaiago zegoen. Eta atetxoak, ja, ez zeukan mina oinetan. Oraindik marratxo bat falta zitzaion, eta poliki-poliki etzerako bidea hartu zuen. Etzean, amatxo zegoen zain. Eta oraindik marratxo bat falta zitzaion Kamila zebrari, eta malko bat erori zitzaion. Amatxok galdetu zion. Kamila, zer gertatzen zaizu? Ba, amatxo, elke... Baina amatzok ez zion utzitze egiten, esan zion, beitu Kamila, egon naiz pentsatzen, eta uste dut, zuia oso handia zarela, eta galtzak eta tiranteak ez dituzula behar. Baina marratxo bat falta zaita amatzo. Egon zaitez lasai, nik jarriko dizut, lasito bat hemen kopetan, eta horrela marratxo guztiak izango dituzu. Hala! Kamila zebra guztiz lasai zegoen beitu. Zugeak emandako marra, barrazkioak emandako marra, ostadarrak emandako marra, armiarmak emandako marra, hau zeinek eman zion, ahatetxoak eman zion marratxo hau. Eta beste animalitxo bat falta zaigu. Eta amatxok emandako marratxoa bebai. Egun hortatik aurrera, Kamila pospozik bizi zen. Eta zelaian oso ondo pasatu zuen bueltaka. Eta ala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizu ipuina? Oso polita da, ez da?
Asko lagundu diote zebrari, triste egoteko. Gube bai laguntzoi laguntzen diegu, ez da, triste daudenean, edo ezin dutenean zehoz ere egin, eskutik hartzen ditugu eta lagundu egiten diegu, ez da. Bueno, laguntzoak, ba, asko disfrutatu, ja, gutxi-gutxi falta da kalera irten ahal izateko, bai, 12etan, fiun, danak jolaztera. Eguraldi ederra egiten du, udako arropa jantzi beharko duzue, bale? Bueno, lagunak, oso ondo pasa eguzki pilo bat hartu, eta ea urrunetik lagunak ikusten dituzuen, bale? Agur, agur, txikiz, bihar arte!